Zierritu nahi naiz, sorkuntza eta diseinuko graduko ikasli naiz, eta Dinamo Sormengunien nago nire gralan proiektu garatzen, eta proiektuek zauriak eta austurak izena du. Titulu momentuz ez da definitibue, baina hori jarri nion pixket horren ingurun dijulako eta bar, eta ilustrazioen, diseinuen da pixket editorialan munduen da moitzik gustatzen zat. Proiektu berez da dolu eta maitasun prozesu baten azalpen grafiko universal bat. Pixket dator Medina Griseko indala urte bete ustez, ateazun zuloa diskue, eta justu dihu dolu prozesu bati buruz, baina da relazio baten bukaerako prozesu edo hortik sortutako eta bar, nik nahi disko horrek asko aportau ziten, da orduan nire esperientzi pertsonalakin lotu nituen gauze asko, da orduan hortik, abia puntu hori zentzan, da gero kontura naiz oso hortik asko aldendu naizela atzeneako. Badauke niretzako horren posu edo horren ondar hori, baina gero asko evoluzionatu du. Nik uste baino gehiago inkluso. Espazio niretzako komodu da, ze behin hona etortzen naizela hontan kontzentratzen naiz erabat, zehozeo okurritzea itenin, esaldi bat irakurtzetenin edo dana dalako paretan jartzet. Hemen gehiago lantzet, pixket maien eskuz edo digitalki, baina gehiago gauze kontrolago hauek edo esango dugu ez. Ez tebenak hainbeste espazio bertak gero, irudien eremure juten naiz, gehien bat serigrafia egitea. Azken aldien horrekin nahiko komodo nabila, pixken nire trazuek trasladatzen beste erreproduzitzeko beste modu batea edo. Bideoklip bat egiten nahi naiz baita, argazki gintza eta bideo eta bar lan zaitut baita. Pixket paretan ikustean grafiko horietan eta eskema horietan eta bar dago prozesu bat, daude fase batzuk eta hola, eta orduan pixket fase bakoitzek eskatzeitenan arabera edo nik sentitzetenan arabera adierazpen batzuk sortzeie. Orduan, hain naiz adibidez zati baten posterrak sortzen serigrafiekin, nahiko mezu zuzenakin, letrak da irudiek nahaztute, kolore nahiko potentiekin, gero beste batzuk delikabo die, bideoklipe ez dakit suabio, agradablio bezala dihu, ez dakit. Fase bakoitzek eskatzen nuan arabera, emaitza grafiko bat egongoa edo itzulpen grafiko bat egongoa. Garaute dago desente, baina faltazako atzenengo impulsu emati edo.